Gaur, sortuk salatu egin nahi ditu, gogorki salatu ere, egunotan ezagutzen ari garen korrupzio kasuak. Honako hauek adibide txiki bat baino ez dira. Elite espainiarrek historikoki egin duten eta egun ere egiten ari diren sakeo sistematikoarena. Guztia privatizatzen ari dira. Guztia murrizten ari dira. Eskubide sozialak, zerbitzu publikoak. Gustatzen zaien gauza publiko bakarra diru publikoa da. Haien poltsikoak betetzeko eta IBEX 35-eko laguntxoak eta banketxeak erreskatatzeko. Esan beharra dago korrupzioa ez dela alderdi batena. Korrupzioa ez da PP-ren problema bat, edo PSOE-ren problema bat, PSOE PP bezalaxe korrupzioz lepo dagoelako. Estatu oso bat da korruptoa dena. Espainiar estatua bera da korruptoa dena. Harrezkero, elite horiek, bai politikoak, bai ekonomikoak, dedikatu dira inolako lotxarik gabe lapurtzera eta sakeatzera. Horregatik guztiagatik, gaur duela 40 urte bezala, esaten dugu eta ozen aldarrikatu haustura demokratikoa behar dela. Eta gehiago esaten dugu, dagoeneko ez dugulako sinisten estatuaren demokratizazioan, ala bestela esan da, haustura hori soil-soilik etor daiteke, estaturik gabeko nazioetan, Euskal Herrian, Katalunian, prozesu independentistak jorratzetik. Euskal gizarteak estatu duin bat behar duelako. Estatu duin bat merezi dugu. Eta ez Espainiar estatu korrupto eta indezente hau. Euskal gizarteak, Euskal Herriko langileok eta herri sektoreok merezi dugu estatu bat duina. Euskal jendartea babestuko duena. Langile eta herri sektoren zerbitzura jardungo duena. Eta ez kapital finantzieroaren